Irantzulekoenaz, artista naiz, eta azkenengo boladan horma irudietan nabil lanean, azkenengo 5 edo 6 urtetan, eta hemen nago Zaratamon, feminismoari buruzko edo berdintasunari buruzko horma irudia bat garatzen. Sororitatea isladatu nahi izan dut, askatasuna, emakumezkoen askatasuna, bidea dela, azkenian hori elkarrekin jarraitzea eta elkarren arteko babesa ematia. Teknika hori muralismoa da eta hori margo plastikoekin taulan margotzen dut eta nahiago dut ekologikoagoa izatea. Hiru tratamendu desberdin ematen dizkiot hormari, orain ja oinarrizko produktua emanda dago, margo kapa gehiago falta dira, detaileak eta guzti, eta gero ja barniza eman behar diot hor. Beste diseinuetan ere sartu nituen hitzak. Orduan ere testua zegoenez, uste dut azkenian erabakia izan dela hori testua esartzea, hitzik esartzea eta bakarrik marrazkia izatea. Azkenian motiboak izatea transmititzen detena, hitzen bidez. Herriko horma bat dela, eta azkenian herriarentzako lan bat izan behar dela. Orduan, nire lanean oso garrantzitsua da parte hartze prozesua garatzea, nolabait kalean lan egiten dudalako eta beraiena sentitzea dela garrantzitsuena. Azkenean, bisualaren munduan bizi gea, eta orduan uste dut kalean zer islatzea mezu batekin asko transmititzen dula, eta azkenean asko pasatzen zea hemendik, asko ikusiko da, eta uste dut mezu horiek azkenean barneatzen diela, nolabait.